parkegintza proiektua oso proiektu potentea izan dela. Taldearen elkarlane aldetik ere interesgarria izan da. Ikasi dugu antolatzen espazioan, euskara bultzatu dugu, gorputz hezkuntza eta hizkuntza. Hasieran beldur handia, lotzak eta abar, eta nik usten dut esperientzia honen aurrean gainditu dugula hori, ez? Guretzak inportantena izan da elkarkidetza gurengan lehenengoz lantzea, gero zabaltzeko bestei eta batez ere oso ondo pasatzea. Ohituta gaude klasean gauza aspergarriak egiten, orduan ikusi dugu lan honek lagundu digula arlo guztiak ikutzen. Baloratzea besteak egin duten lana ere. Bigarren urtea da antzerki topaketak egiten ditugula Erandion. Urte osoan zehar, eskola guztietan, bosgarren mailako ikasleek antzerkia lantzen dute. Gure antzerkizkuntza programan ez ditugu aktoreak, kriston aktoreak egin nahi. Pertsona zoriontzuak egin nahi ditugu. Horregaitik guk urte osoan antzerkiaren bidez, euskara sustatzen dugu euskaldun zoriontzuak lortu nahian. Bi hauetako esperientzian ikusi dugu, batetik irakasleak oso gustora aritzen direla eta programa amaitzean oso gustora egoten direla bebai lortutako emaitzekin. Badakigu guk lan txikia egin dezakegula, azkenean jarrerak haienak direlako. Baina guk animatzen ditugu errespetuz eta begirunez elkar tratatzen, eta giro egoki bat lortzen. Horretarako eta horregaitik antzeslana. Hala, zer gertatzen zaizu, Oso prozesu positibo moduan bizi dute beraiek eta are importanteagoa dena, umeak pospozik ikusten ditugu, bai asteroko ekintzentan eta nola ez urte amaierako erakustaldi honetan. Hain zuzen ere, haiek elkarrekin egin behar duten amankomuneko lan bat bideratzeko. Horretarako pazientzia izan behar diot elkarri eta begirunezko tratua ezinbestekoa da. Antzerkia eta taldea eskutik doazelako. Kaixo Lobatxo, zer zabiltza? Kaixo Aitor, esene favorita ikusten. Lan hau izan da divertigarria guretzako eta izan da euskeraz egin dugun lan bat. Egia esan gure elkarbizitza eta gure arteko harremanak hobetu egin du. Guztiok ikasten dugu besteengan. Baina talde gozo bat baldin badaukagu eta taldearekin ondo konpontzen baldin bagara, gure eskola utopia bat izan daiteke. Eta horren atzetik gabiltza, utopiaren bidean, euskaldun zoriontzuak lortu nahian. Begira, nazioan eratzeko aldean helbide bat da. Bai, korrupzioari lortuko dio. Euskara zerbitzutik oso balorazio positiboa egiten dugu batetik. Ikastetxetatik heltzen zaizkigun balorazioak oso onak izaten direlako, irakasleen aldetik eta ez hori soilik. Ikasleek beraiek oso ondo baloratzen dute antzerkizkuntzan egiten duten lana eta beraiekin lan egiten duten profesionalen lana, Gari eta Aiora. Guztiok izan gara gaur txapeldunak. Ez dira saririk egon, guztiok izan gara sarituak. Eskerrek emon nahi dizkiogu Erandioko udalari eta Erandioko ikastetxe guztiei. Irakasleen laguntza eta ilusioaz hornitu gara eta guztiok gure elkarlana eginda aurten ere oso ondo atera da saioa. Eskerrik asko. Eskerrik asko.